hemengo gizartea erabate lotuta zegoen nekazaritzari, kontutan izan barra 70 urte horretan ailegatu zela erratuko moduan lehendabiziko fabrika Unat ingurura. Bitartean 50 urtea, 60 urte horretan hemendikan nahiko emigrazio izan zen, nahiko jende joan ziren Ameriketara, batez ere gizonak hartzai bezala. Eta aurrerago, 1900 urte horretan ere, orduan gerra karlistak eta bukatu berriak ziren, kristongo seteak zeuden, eta orduan, adibidez, gehiago joan ziren Argentina, Uruguay, Chile alderdi horretara. 50 urte urren horretan, nahiko goze, nahiko orduan ere gerra zibiletik atera berritan, baina, mugare hemen dagoelakoz, esaten zen kontrabandua eta bar. Baina kontrabandoak ere lagundu egiten zuen nolabait hemengo bizi iraupen horretan, ez? 12 urtetan dola enteatu nintzen zertzen kontrabando zertxo zen, eta ekin batin gero alemiziko 12 urtetan dola nahi zuten karrika batzutan pasatu, baina bazauden argeiak, etxelaran argi farolak eta bazauden. Eta kontrabando historiak iten guri igual jandetan doan kusi, eta joan eta utzi hortzuango bombilla eta bertze lekuko bombilla. Eta guk 12 urtetan joan eta arrailekin xeto bombilak, eta maiten izten pintxoat. Eta gero 17 urtekin mendira ekin batin, eta kontrabando historiak erazizten, ateitzen maremia guardatzen bilak, segi niri ez, zuek emean galduk zate, eta segi, eta hola, paliko leki. Eta igual 80 kilo, 85 kilo izkarrin, denetik zaiten zen, haunitz rodamento eta kobre eta igual bajilla ere bai, durales, eta galtzerdik, emakumen medias de kristal, galtzerdik, eta puntilla piloat. Alto maiten zutelik paketi bota, eta hobena zen botatzia, bertzen zeriaekin asitzen zen korriketola tiaten zuten igual behitio tirua. Irudikatu behar dugu, Guardia Zibilan bikotea, pareja, mendiz, gora eta bera, eta baserriko etxeko Andreak atea irekitzea, barrura sartu, kafesne bat edo zer beroa nahi zuten, eta bitartean ez da nongo lehioko argia piztu, eta orduan bazekiten eltzetzuak hor zeudela. Batin hor mugan ginalek, paketi arrontu horbiltzialek, eta ondoko bezinotek abiztu, iru arda zibiltzen, iruti bida joantu, baina bertzien omaita orduk txabola batin gelditu txabola. Atilotzen ginen tartek atilot, ateintzian, uste zuten laguntza galdeka joaten ginela, eta ateintziareko eskaratzen ginen. Eta egun baten joan, eta atillo, eta nakusten zen tximenian kia. Eta joati eta kasike. Joan goiti, txabalan goiti, eta arribetekin tapate tximenia, eta 2 minuto muguko hasi zen lehiu ideketzen, eta estulka eta ateizen dago martxa. Musika beti izan du da presente herrian. Egon dira eta baditugu gaur egun ere txistulariak, trikitilariak, akordeoi joliak ere izan du dira eta heldu dire gaztiak ere. Orduan musikari lotutako herria dela erranen genuke. Oain aditzen ari zareten doinu hau ere itxaso jotzen ari dena, baina doinu honen partitura bera usategietako eizturien txabolan dago. Orduan hor ikusten da, izturien artean ere bazegoela musikarako zaletasuna eta baten musikaz pixka bat bazekiela ere. Ze, partitura egin zuen, doinu egin zuen, letra ere jarri zion. Musikari lotuta, erranen dugu Altxata kultura elkartea herriko kultura elkartea dela, 1980 urtean sortua. Eta horrari dena urtez urte bai euskaren alde, kulturen alde, herriko ondaren alde lanian. Eta duela urte batzuk ikusi genuen kultura elkartea bat egonte herrian, kultura elkarteak ere merezitzuela kantu bat. Orduan, musikari lotuta, kantu bat ere egin genion Altxata kultura elkarteari.
Thank you.